Gure sailak Urdaibaiko Erreserbako erakundeen eta gainontzeko eragileen arteko lankidetza sustatzearen alde egin du. Horretarako, bere patronatua eta lankidetza kontseilua baliatu ditu UNESCOren Pertsonak eta Biosfera programan zehaztutako 3 helburuak ziurtatzeko. Ondare natural eta kulturala, garapen jasangarria eta ikerketa eta laguntza logistikoa. Bizkaiko Foru Aldunditik bat egiten dugu, helburu honekin, ingurumenaren ikuspuntutik ez ezik, helburu ordeak aipatu duen bezala, ikuspuntu ekonomikotik, sozialetik eta kulturaletik ere bai jakina turismo ahaztu gabe. Baina indarra zertarako, azken finean hau ez da bere batean helburu bat, arrezio bat egitea ez da helburu bat, baizik eta da bitarteko bat. Eta bitarteko hori gure ikuspegitik da eskualdeko landa garapena indartzeko, izuen bezala turismoa eta egonkortasunari lotutako turismoa herri garapenean ezinbestekoa da. Gure landa inguruetako ekonomiaren diversifikazioan turismoa jokatzen duen alorra ezinbestekoa da, eta kasu honetan honek emango dion etorkizuna bereako proiektzioa oso importantea da. Horregatik gure konpromisoa orain arte egiten saiatu da bezala, honen inguruan sortu lehizten aktibitate ekonomiko guztiei babes berezi bat emateko konpromisoa. Azken finean, benetan bidea oso ondo eta oso egoki jarrita dagoelako, eta etorkizunean bidea ondatik bultzatu beharko dugulako gure ekonomia ruralen eta gure lan ingurunetako jendearen kokapena sendotzeko. Gure helburua, behin hori lortuta, bertoko enpresak bigarren fase batean gutunera txikitzea eta Urdaibai industrialdea izendapena lortzen duen lurraldea izatea da.